martxoak 12an, eskualdeko, eskolarteko, ibilaldi neurtu da, organizazioa Tolosako Agirremendi Klubai. Eta bi bilbide izango dira, 9 kilometrako izango da, eta bestia 6 kilometrotakoa. 9 kilometrotakoan, txinei buelta emangozako, eta gero gurutze jotzeko aukera izango da. Horrez gain, Kobaskoan pasatzean, Kobaskura ikusteko aukera izango da. Ibilbide osoan zehar, antzinako minatu bilak ikusteko aukera izango da, eta taldezka izango da ibilbidea. Beraz, ez todas aparte, eskualdeko pertsona guztiei, eta zeioa zabaltzen egin Agirremendi Klubetik. Bukatzeanean, danontzako amiketako izango da, eta espero dugu Agirremendi Klubetik danok animatzea, parte izatea eta egun polit bat izatea.